Pasaiako badiaren eta Pasaiako portuaren etorkizuna erdigunean jarri nahi du Euskal Herria Bildu. 50.000 inguru gipuzkoar dira badiaren inguruan bizi direnak. Eta 1.600 baino lanpostu gehiago ematen ditu portuak zuzenean edo zeharka. Portuaren izaera estrategikoa agerikoa da. Agerikoak diren bezala, ematen diren tesoreka sozialak, ematen diren hirigintza arazoak, edo herritarrek eta langileek pairatzen dituzten ingurugiro afekzioak. Portu eredua aldatu egin behar da, eta transferentziak portu eredua aldatzeko aukera ematen digu. Aukera hori baliatu egin behar dugu eztabaida antzuetatik haratago. Eta baliatu behar dugu planifikatzeko jasangarriagoa eta osasuntsuagoa izango den portu bat. Jarduera berritzaileak bere barnean hartuko dituena, eta etorkizun oparo bat emango diona gure herriari. Transferentzia baliatu behar dugu baita ere, inguruko herritarrekin daukan harremana normalizatzeko. Ez zalantzarik gabe, udalek dituzten eskumenak areagotzeko. Proposamen argia dauka Euskal Herria Bilduk. Beharrezkoa da, portuko jarduerak sortzen dituen kutsaduren monitorizazio iraunkorra, bereziki zaratarena eta airearena. Beharrezkoa den bezala, portuko kaiak elektrifikatzea, trenbideak bidez ahalik eta garraio gehien manaiatzea eta kamioien trafikoa gainontzeko trafiko guztietatik bereiztea. Eta elkarbizitzarako bidean, udalekin dituen lankidetzarako espazioak berrezartzea. Txinean, parez pare daukagun aukera baliatu beharra dago, EH Bilduren ustez, portuaren etorkizuna modu jasangarrian eta osasuntsuan planifikatzeko. Inbertsio plan bat mahai gainean jartzeko, Eusko Jaurlaritza, Portu Agintaritza, Gipuzkoako Foru Aldundia eta Badiako udalak barne hartuko dituenak. Ingurunea eta herritarrak aintzat hartuko dituen badia eta portuan ditu EH Bilduk. Ekonomikoki estrategikoa izango dena, baina bizigarria ere bai.